Esan bezala, arloz arlo dauzkagun proposamen eta alburuak aurkeztu nahi dizkitzuegu gaurkoan, eta horretarako gobernu taldeko kideak ditugu. Euskal Herria subjetoa izanik, herri guztion elikadura burujabetza bermadadin eta merkatoa arautzeko benetako mekanismo demokratikoak ezar daitezen, erabakigune guztietan dauzkagun eskumenak erabiliko itxugu. Entre las medidas que proponemos y con el objetivo de dar respuesta a la transversalidad de la soberanía alimentaria y de los sectores básicos agrario y pesquero, vamos a crear una mesa permanente compuesta por representantes de todas las consejerías. Politika integralak garatzeko, mai honetan sektorearen parte hartzea bermatuko dugu. La grave crisis económica en la que estamos inmersos nos ha de llevar a una seria reflexión para optimizar nuestros recursos. Por ello, planteamos una moratoria para las inversiones públicas en grandes y muchas veces salvajes infraestructuras, para reorientarlas hacia estructuras sostenibles que generen empleo y hacia el mantenimiento de los servicios públicos. Ondoko neurri izarrak proposatzen ditu beraz EH Bilduk, industria eta berrikuntza arloari dagokionean. Bat, garapen endogeno eta jasangarria bermatuko duen inbertsio funts estruktural baten martxan jartzea. Bi, politika industrial aktibo bat indartu, berrikuntzara eta ikerketa teknologikora zuzendutako politika eta inbertsio publikoak berbideratzeko. Vertebrar el tejido industrial para aumentar la diversificación productiva y para potenciar las relaciones interindustriales en la red. Impulsar y defender la economía social y cooperativa. Euskal Herria Bildu bezalako hizkuntza politika egitera dator euskara normalizatzeko. Hizkuntza politika berria, lehentasunezkoa eta burujabea, eta euskarari estatus juridiko egokia emango diona. Politika hau gauzatzeko erabiliko ditugun neurriak edo abian jarriko ditugun neurriak hiru multzotan banatu ditugu labur-labur esateko. Lehenengo multzoa izango litzateke hiztun berriak lortzea eta euskara unibertsitalizatzea, hau da, euskal herritar guztiek euskaraz jakiteko aukera izatea. Bigarren multzoa izango litzateke, euskaraz dakiten horiek erabiltzeko aukerak izatea, erabiltzeko guneak eta espazioak izatea. Eta gero, hirugarren multzoa izango litzateke, naiz eta euskaraz jakin eta naiz eta euskara erabiltzeko aukerak izan, erabili egin behar da. Orduan, puntu oso garrantzitsua dau, herritarren motivazioa indartzea. Euskaldun izateko kontzientzia, euskaraz bizitzeko nahia eta herrigogoa elikatzea. Entre los ejes de actuación inmediata de esta consejería propuesta por EH Bildu, planteamos la organización de sendas conferencias internacionales, una conferencia internacional sobre el derecho de autodeterminación y la segunda, la conferencia internacional sobre la creación de la Eurorregión de Euskal Herria, en base a los principios de soberanía compartida. Junto a ello, la Consejería de Relaciones Exteriores dirigirá su labor hacia el apoyo a Lehendakaritza en todo lo relativo a la faceta internacional para contribuir a avanzar en la resolución definitiva del conflicto y el nuevo ciclo político abierto en Euskal Herria. Una reforma en Osakidetza que afecta profundamente a la forma de gestión y a la relación entre el profesional y la sociedad. Somos partidarios de un cambio en la relación asistencial, promocionando el trato directo, personal, entre la ciudadanía y los profesionales y desburocratizar la atención. Euskal Herria Bildutik konfidantzazko karguz betetako kudeaketa partidista alde batera utziz, osasun arloko baliabide guztiak planifikatu eta kudeatuko dituzten organuak eraikiko ditugu. Organu hauetan, maila asistentzial guztiak egongo dira, administrazio ezberdinak eta gizartea ere egongo da. El Departamento de Justicia Social acoge empleo
vivienda y asuntos sociales, para desarrollar una política que, como estamos diciendo una y otra vez, pongan a la economía al servicio de las personas y no al servicio de los mercados. Helburu hori lortzeko bidean, enplegua izango da Euskal Herria bilduren lehentasuna. Kalitatezko enplegua sortzea eta lana banatzea. Creación de empleo de calidad y reparto del mismo serán los dos principales objetivos con los que trabajará Euskal Herria Bildu, para lo cual es absolutamente imprescindible un marco propio de relaciones laborales y de protección social, ambos, que nos libre de la subordinación a la que estamos siendo sometidos de todas las reformas laborales de Madrid. Gizarte zerbitzuak, publikoak eta kalitatezkoak izan behar direla uste dugu. Implantaremos servicios sociales públicos de calidad en los que desaparezca la injusticia del copago, que significa pagar dos veces por un mismo servicio. En el ámbito de la vivienda, impulsaremos la declaración del derecho universal a la vivienda y lucharemos por frenar los desahucios, un drama que estamos viviendo a diario en nuestra sociedad. Etxebizitza legea bultzatuko dugu, alokairu sozialeko etxebizitzak sustatzeari lehentasuna emanez. Etxe kanporaketei dagokienez, bankuek dituzten etxeak erakunde publikoen eskuetara pasatzea proposatzen du Euskal Herria Bilduk, eta bakoitza bere etxean mantenduz, alokairu sozialaren bitartez kudeatzea egoera hori. Impulsaremos sistemas tributarios enfocados hacia la obtención de la justicia social. Basados en los principios de igualdad y equidad, recuperando la progresividad de los impuestos y actuando con rigor y firmeza ante el fraude fiscal. Neurri zehatzak proposatzera gatoz. Fortuna haundien gaineko zerga jarriko dugu indarrean. Aberatsak eta oso aberatsak direnak gehiago ordaindu dezaten. Milioi bat eurotik gorako aberastasuna edo fortuna dutenak ordaindu beharko dutelarik aipaturiko zerga hori. Justizia sozialean oinarritutako finantziazio eredua bultzatuko dugu. Azkeneko sedea, doakotasuna izanik, hezkuntza eragileekin batera, denboran eta fasetan kokatutako plangintza diseinatuko dugu. Ikasle guztien aukera berdintasuna bermatzea da gure konpromisoa. Horregaitik, irakaskuntza ikaskuntza prozesuak, ikasgeletan sortzen den ikasleen anistasuna sozial, kultural eta etnikoetara egokitzea dugu helburu. Baita ere, premia bereziak dituzten inklusioak sortzen dituen beharretara ere. Hezkuntza eta lan munduaren arteko loturak indartzeko ekimenak jarriko ditugu martxan. Eta Euskal Lanbide heziketako lege egitasmoa burutuko du Euskal Herria Bilduk. Euskal Herriko unibertsitate sistema propio ez izateak, sortzen dituen utxuneak gainditzeko politikak eta ekimenak sustatuko ditugu. Era berean, ikerketa eremuen definizio esparrua Euskal Herrian kokatuko du Euskal Herria Bilduk. Eredu energetiko berriztagarri baterako transizioan sartu behar dugu, gure burua, Euskal Herria. Eta horretan gure proposamena oso argia da. Erregai fosilik, bueno, gero eta menpekotasun gutxiago euki, nuklearrik ez, eta Arabarra naizen aldetik, eta Euskalduna naizen aldetik, frakinik ez. Industriaren lobiak, gutxi batzuen mozkinak lortzeko asmoz, gizartaren garapen almena hipotekatzeko prest daude, baina guk ez. Beraz, batzuen frakinaren defentsaren eta besteen definizio ezaren aurrean, guk koherente izan nahi dugu. Gure autua, frakin ez, berriro esan nahi dut.
eta garraio eta azpiegituren arloan, badakigu ere bai gaurko mugikotasun eredua efektu negatibo izugarria sortzen duela ingurumenaren gain. Errepidez egindako joan etorriak areagotzen ari dira urtez urte, eta datu bat bakarrik emateko ibilgailuen parkea gaur egun Donostia eta Bilbo arteko autopistaren 19 erreil beharko lituzke, denak bata bestaren ondoan aparkatuko bagenitu. Datu esanguratsua da, hain herri txiki batentzako. Hau errotik aldatzeko ere prest gaude eta proposamenak badauzkagu. Politika fiskalak eta garraio publikoa areagotuz eta bultzatuz. Abiadura handiko trenari buruz, zer? Oso argi daukagu ere bai, moratoria bat eskatzen dugu. Moratoria beharrezkoa delako, eztabaida eta parte hartze soziala behar dugulako. Eta hortik, erreferendum bat etorri beharko litzateke, trenbidezko garraio ereduaren erabakia hartu ahal izateko. Horretan, ere argi daukagu gure autua. Zehazki, preso politikoen egoera erresteko eta konpontzeko behar diren urratsak emango ditugu. Euskal presoak Euskal Herrian egon behar dute bere inguru familiar eta sozialaren harreman normaldu batean. Bultzatuko dugu prozesu bat, sufritu izan dugun gatazkaren ondorio guztiak, baita presoena ere, konpondu daitezen. Desde Euskal Herria Bildu, abogamos por transformar los mecanismos de participación aumentando el grado de democratización institucional. Proponemos impulsar la participación de las mujeres desde su diversidad en el diseño de políticas públicas. Vamos a hacer una defensa firme de los derechos sexuales y reproductivos de las mujeres, tanto en el derecho a decidir el número de hijos o hijas como en el derecho a ejercer la propia sexualidad en condiciones libres de discriminación y violencia. Gazteen behar izanak asetzeko, ezinbesteko iruditzen jaku, lege berri bat sortzea. Urratu ezingo direzan gazteon eskubide minimoak barneratuko dauen lege bat sortzera goaz. Gaztegune autogestionatuen defentza eta indartzea ere, gure agenda politikoan badekie beraien lekua. Estos proyectos, estos programas que hemos visto hoy aquí están elaborados por muchas manos, pero todavía hay más manos que pueden aportar. Sería una contradicción decir que son proyectos cerrados cuando precisamente lo que estamos ofreciendo es participación, colaboración, trabajo en equipo. Guk argi daukagu gobernuan bagaude ere, politika ezin dala egin goitik bera bakarrik. Politika egin behar da beti elkarren artean. Mugimentua izan behar da aldi berekoa, behetik gora eta goitik bera. Bi helburu nagusik batzen gaituzte. Alde batetik bakegintza. Normalkuntza politikoa, fundamentala da. Eta bestetik justizia soziala. Hoiek dira gure bi ardatzak. Horren inguruan giratzen dugu guztiok. Hori da lortu nahi duguna. Horregatik proposatu dugu pakto sozial bat eta pakto politiko bat. Eskintzein diegu beste alderdiei herri gisa pentsatzeko. No aporta nada al ciudadano el estar peleándose unos con otros, tirándose los trastos a la cabeza. ¿Qué hace eso por construir país? El país se construye de otra manera. Se construye hablando, haciendo labor pedagógica, explicando proyectos. Por eso, cada uno de los puntos del programa que han ido desgranando aquí, cada uno de ellos, todos están englobados exactamente en esos dos objetivos, paz y justicia social. Y para ello somos soberanistas y de izquierdas. Y os pedimos vuestra colaboración. Es que ricasco usted.